Hortxe, pertsona bat lanien. Goazen ezautzera. Egunon! Badaka pasatzea! Ah, aurrera, venga, Venga, bai. goazen ba, hala, goazen. Baina zer, salto mate, Bai. hori da, ai ama! Oh, bueno, Baina mutil, baina ze ari zara. Oh, zaude forman, eh? Ez, joder, kolpi hartu gaina. Bai, jauna. Baina, Egun on. Kaixo, egun on. Egun on barkatu horrela sartzeagatik, baino salto larrana egin dut nik. Ez duzu bota tapia eskerrak. Eskerrak, eskerrak. Bueno, ni Mikel zu. Ah, bueno, Mikel, ni afro. Afro urte askotarako. Afro, bai, bai. Afro, esan didazu. Afro, afro, afro. Afro, afro, eta ze izen da hori, afro? Afro, ez betiko afrodisio. Afrodisio. Ez det sekula ezagutu inor, afrodisio izenarekin, ez. Ez dago. Ez dago. Ez dago apenas ezagutzeko, bat ezagutu dut nere bizitzan. Da zein? Nere padrinoa. Zure padrino. Hori, bera Ah, zen amigo. Afrodisio. El tío Afrodisio. El tío Afrodisio Erabaki zuen neri pasatzea bere izen polit hori. Nere ama, ai, mesedez, no le pongas ese nombre. Pues ez baduzu jartzen izen hori, ez naiz izango. Padrino, amore eman behar. Jo, pixka txantajea egin zuen. Bai. Nola deitzen dizute? Afro. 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 Osea, afro, osea, Michael Jackson bezala, ez da? Bai, beti pentsatzen dut, aurkeztuko zaitu de afro izenekoa. Eta dago esako da hor, bere ilea eta bai, Lenny Kravitz, bai, zera gero, zelako decepzioa. Bai, zera, gizon elegantea, hombre. Bakizu nondik datorren, ez da? Nondik? Jolin, jainkosa, Afrodita. Afrodita, ah, Bai. maitasunaren jainkosa. Maitasu eta edertasunarena. Eta edertasunarena. Hombre, eta ni bere ordezkari hemen. Hombre, hemen lurrean. Claro. Gero, que si afrodisiako eta ez dakit zer. Claro, claro, Bai, beti txantxak egiten. Ai, ba, ez dakit ze ilusio egiten dit afro bat ezautzea. Hori, Hori da. hemen. Ja, zu zer zaude, jubilatuta edo zertan ari zara? Bai, aspaldian gainera. Ni irakaskuntzan ibilia. Irakaskuntzan, eta Bai. zer erakusten Eta zenuen? orduan, ingelesa. Ingelesa? Ingelesa, bai. Ojo, eta ingelesa nun ikasi zenuen afro? Ikasi nun. Ameriketan edo Inglaterran edo? Valladoliden. Eta nola etorri zitzaizun, nola okurritu zitzaizun ingelesa ikastea? Beatlesa. Ah, garai hartan zeuden, hor pilean Beatles. Beatlesengatik? Bai. Jakin nahi nun zer esaten zuten letra. Ni letrak abestiak ikasten eta abesten, baina jakin gabe zer esaten zuen. Digo, bueno. Beraz, esan dezakegu Beatlesengatik hasi zinela filologia ingelesa ikasten. Zergatik ez, esan daiteke. Bueno, bueno, bueno. Aitzaki bat behintzat hori Aitzaki izan bat. zen, bai. Hemen eskerrak bialiko dizkigu Paul McCartneyri, ez da? Bueno. Hori da. Behar diozu, thank you very much for the aphrodisius language. Oh, thank you very much. Thank you very much. You are very kind. Very kind. It's yes. all right. It's all right. Yellow Submarine. Yeah. Hori da. Ingalaterrara ere. Ah, izan zinen Ingalaterran ere. Urte bete, bai. Eta han ze lan egin zenuen edo Pues, ze han, non? platera garbitzen. Platera garbitzen. Washing up. Doing the washing up. Doing the, platera garbitzen da, doing the washing up. Bai, Hori da. washing up. Izan zen restaurante greco-chipriota. Greco-chipriota. Eta zer moduz greko eta txipriotekin? Sí, bueno, ondo. Bai. Zeo zer badakizu esaten grekeraz edo? Eureka. Eureka. Alfa, beta, gamma, delta. Eta, hori da, ekaristo, kalimera. Eta kalinikta. Eta kalinikta. Ah, eta jogurrarena, jroñak, jroñak esaten zutela, ere. Greziatik ikusten gaituzen guztioi, musu handi bat eta ekaristo. Ingelesa ikasi zenuen, gero grekera eta txipriota ere bai, eta gero beste hizkuntzaren bat edo nola? Ba, euskara ikasi nu. Ahí ba. Hemen ez genuen euskaraz hitz egiten Garai herri batean honetan. hemen ez zegoen euskara Hemen asko. beste aldekoak ziren los vascos. Ai, ba, Dios. Imaginatu. Eta beste aldekoak dira oñatiarrak, ez da? Bai. Ai, ba, Dios. Arantzazukoak, Arantzazukoak. oñatiarriak eta hasi nintzen aekan euskara Zenbat ikasten. urtekin? 28 urtekin. 28 urtekin. Bai. Gustuko dituzu hizkuntzak eta musika. Bai, nahiko. Hori da. Abesten Hementxe dut. ibiltzen zara igual adibidez baratzan abesten. Pues hemen, Ez dakit. let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Oh, yesterday, all my troubles seem so far away. Now I long here to stay. Oh, I believe in yesterday. Living life in peace. You may say I'm a dreamer. Nola abesten Joder, bai, zuten garai joder, ez hartan, maravilla, eh? Pakea, Hori da, amodioa, bai, bai, bai. Zu musika zalea amorratu, ez da? Badakizu daukagula hemen abesbatza eta Ai, bai, ez. Hemen Larrean, daukazu. Hemen barrundia. inguruan, barrundian, Bai, barrundian, bai, barrundia bai, bai. Donemiliagan. Nola izena du abesbatzak? Kataliturri. Kataliturri. Begira, begira mendira. Bai, horko mendira. Handik dator izena. Horrek izena du. Begira, hor, vado horretan. Bai. Badago. Ah, bai, hor beheraka egiten duena, ezta? Hori da tartean, bai. Eta hor dago Kataliturri Kataliturri. izeneko. Beraz, abesbatza Kataliturri izena du Kataliturri. horko mendiarengatik. Horixe. Ah, ze polita. Eta zer abesten duzu, abesbatzean? Boa, abesten dugu denetariko. Denetik. Denetariko. Hola, gustukoren bat. Ingelesez, latinez, italiano. Bai. Italianoz ere bai. Santa Lucia. Santa Lucia. Lustro d'argento, Procida l'onda, prospero il vento, venite l'agile, barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Denetik. Eta besteren bat? Zuluz. Zuluz. Ai, ba, Dios. Aiangena, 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 jautza, jali dizela, jasa, bama, wala. Aiangena, ya puma, ya didizela, yasa, mama, wala. Oi, oso polita, eh? Afro ba, ze kaja, sorpresa kaja bazara. Bueno, afro ba, eskerrik asko bihotzez, dana esplikatzeagatik eta ze plazera izan dain zurekin, ba, hizkuntzetaz eta musikaz hitz egitea. Hori da. Plazer bat, hori da. Eta orduan ni orain jarraitu Hori da. behar dut bere lanarekin. Goodbye and thank you very much. Ba, see you. Hori da. See you, see you, Afro. Goodbye. Bye. Afro, Afro, bueno, haze plazerra zurekin egotea, eh? Language Teacher and Greatest Hits. Momentu batean, diskografia osoa kantatu duzu, eh? Misterio bat dago, Afrok ikasi zuen ingelesa Beatlesen abestiak ulertzeko. Oso polita da hori, eta hori ulertzen dut. Baina nun ikasi zuen ingelesa? Manchesterren ez, Valladoliden. Porque tú lo vales, bai jauna. Egia da, jakina da Valladolid dela Commonwealtheko hiriburua. Jakina da Manchester Unitedek estadio zorreina jokatzen duela. Eta jakina da Isabel erregina Medina del Campo jaio zela. Hori bai, Tamesisen, baina ardo asko hobe daude Ribera del Dueron. Txalo bat Afro zuretzat, bai jauna. Afro, ezaguna egingo zaizu Beatlesen portada mitikoa Abbey Road, ez da, badakizu, zebra bide hori. Bai. Ba nik hementxe egin dut gau esperimentu bat. Abbey Road Beatlesekin egin beharrean, Barrundiako jendearekin. Ikusi dezagun hementxe, ba, nola den zebra bidea, eta Paul McCartney ordez hemen daukagu Afro McCartney. Hementxe dugu zebra bidea pasatzen. Alboan zein egongo da? Ba, zaldiaren gainean Ringo Starr, hementxe daukagu. Eta alboan dago Garbiñe Lennon bere traktorearekin, hori da. Baina, eskerrik asko, baina laugarren ba falta da George Harrison. Baina nola tokik ez dagoen, ba, zure parteak bezala telefonoz abestu behar duzu. Eskerrik asko.